Maiz, pobreziaren eta desberdintasunen ondorioak leuntzen saiatzen gara, erantzuleak bilatu gabe. Ezin dugu pobrezia deuseztatu, honen sorburuak eta errudunak alde batera uzten baditugu. Ezin dugu tiritak ipintzen jarraitu. Ezin diogu esikusia egin enpresa transnazionalen jarduerari. Badakigu hauek energia edo ura bezalako sektoregakoak kontrolatzen dituztela. Hegoaldeko herrialdetan ezartzen dira, bertako baliabideak arpilatzeko. Eta ez dute kontuan hartzen honek ingurumenean eta bertako biztanleengan duen eragina. Repsolek eta BBVak urtean duten diru-sarrerak Ekuador eta Guatemalako barne produktu gordina baino altuagoak dira, urrenezurra. Ezin ditugu eskutatu kapitalismoak bere burua sostengatzeko erabiltzen dituen trikimailuak. Hala nola, nazioarteko dirufuntsa edo munduko bankua. Ez da nola garatzen dituen bere burua sendotzen duten tresnak ere. Esaterako merkataritza librerako itunak, pobretutako herrialdeak kaltetzen dituztenak. Afrika, 1960 urtean, elikagai esportatzailea izatetik bere zerealen herena inportatzera igaro da. Badakigu pobretutako herrialdea baliabideak arpilatu dioten eta kanpo zorra ordaintzera kondenatuta dagoen herrialdea dela. Bidegabea eta inmorala den zorra, herrialde horiek menderatzeko balio duena. Ezin diogu esikusiarena egin iparraldeak hegoaldearekin duen zorrari. Plano ekologikoan, ekonomikoan eta sozialean neur daitekeena. Hegoaldeko herriek ordaintzen duten zorraren laurdenarekin gizaki guztientzako oinarrizko hezkuntza berma genezake. Ezin dugu ahaztu kapitalismoak milioika pertsona gozez akabatzen eta pobretzen dituela, bereziki emakumeak. Eta hori guztia, biztanleen zati txiki bat oparotasunean bizi dadin egiten du. Ba aldago bidegabeagoa den sistemarik? Gozea ezeresteko urtean 30.000 milioi euro beharko lirateke. Dirurik ez dagoela esaten zaigu. Estatuak ordea 220.000 milioi euro inbertitu ditu bankuak erreskatatzeko. Hau da, munduko gozea deuseztatzeko behar denaren zazpikoitza. Kapitalismoak planetaren suntziketa dakarren kontsumo jasanezina sustatzen du. Emakumeak baztertzen ditu, ongizate estatua desegiten du, aberastutako herrietan, eta gerrak eta giza eskubideen urraketa sistematikoak sustatzen ditu. Ezin dugu alde batera utzi sistema kapitalista eta patriarkal bidegabe batean bizi garela. Pobrezia eta desberdintasunak sortzen dituena. Dirua ardatz nagusia da, eta pertsonen benetako beharrak ez dira aintzat hartzen. Ezin dugu bazterrutzi kapitalismoa emakumeen zapalkuntzaz eta hegoaldeko herrien pobretzeaz elikatzen dela. Ezin dugu tiritak ipintzen jarraitu. Tiritek ez dute pobrezia sendatzen. Sistema berrabiarazi behar dugu. Badira alternatibak, gutxiagorekin bizi pertsona guztiak hobeto bizitzeko. Eredu berria behar dugu, ez garapen ekonomikoan oinarrituta, baizik eta pertsona guztien ongizatean eta zoriontasunean oinarritzen dena. Gure munduko oreka ezaz eta bidegabekeriaz ohartzea eta errudunak seinalatzea aldaketa lortzeko lehenengo urratsa da. Jakin nahi duzu zein den zein? Jarrai ezaiguzu hurrengo webgunean, iniziatibaquieneskien.org.